bertsolari artean hezian. Berak ikasi zuen bertxotan Sebastianek. 1946ko Euskal Herriko txapeldun izan zen. 1949an eta 1957an txapeldun orde. Txapelketa ezarago, plazaz plaza gehien ibili den eta dabilen bertsolarietako bat dugu. Bertsolari belaunaldien arteko lokarria ere izan da. Horregatik, bertsogintzari eta bertsolaritzari egindien ekarpenagatik, aurtengo txapeldunari Sebastian Lizaso jantziko dio txapela. Lizasotarren zubi izaten alegindu naiz benetan, bi ertzekoak gogoan ditut momentu eder honetan. Bertsolaritza eta magia gauzbera diren unetan, Maialen zuzinaren gaurkoan, onena bai onenetan. Txapelarekin goza ezazu ondorengo urteetan, txapelak ere gozatu dezan buru altxu horretan. Txapelak ere gozatu dezan buru altxu horretan. Txapeldunaren agujarekin bukatuko da 2017. Urteko bertsolari txapelketa nagusia. Hemendik aintzina ere, segi dezagun bertsoarekin goxatzen. Berrogei urte eta garaia da.
txapela ugeroko entzat lengo